Egun on guztioi, eta ongi etorriak, Adin Berri Kongresu honetara. Nere partetik bintzat, saiatuko naiz Adin Berri estrategiaren nondik norakoa zoia azaltzea, modu laburrean berriro diot. Eta niretzako bintzat, esan elementu hau, estrategia hau, dala etorkizunareikiz proiektuan daukagun, proiektu segurunez importanteena. Etorkizunareikiz jarri genuen martxan, Gipuzkoak dituen erronka nagusiei erantzuteko, eta gainera egin nahi dugu hori gizartearekin batera, gizarte eragile guztiekin batera. Beraz da, jarduera bat eta estrategia bat konpartitua, orokorra. Eta hor, Gipuzkoa dituen erronka nagusiei aurre egiteko, jartzen ari gera dinamika bat oso bizia, oso importantea lurralde osoan eta eragile guztiekin. Kasu honetan, guk nahi duguna da, estrategia horrek Gipuzkoa eramatea egoera jakin batera. Egoera izango litzateke Gipuzkoa izatea eta Euskal Herria izatea, nazioarte mailan zahartze, aktibo, osasuntsuaren erreferentzi bat. Une honetan horrela da, esango nuke, baina gerozta gehiago izatea, gerozta pixu gehiago izatea arlo horretan nazioarte mailan. Nik emango ditut hasieran datu batzuk ikusteko zein dan gure egoera demografikoa. Eta horrek, ze eszenario markatzen digun, hemendik aurrera. Une honetan esan dezakegu, Gipuzkoan dagoeneko populazioaren 25% dituela 55 urte baino gehiago. Horatzean ikuste duzu. Iazko datua da. Egiten bali badugu proiekzio bat 2031-ara, konturatzen gera, 35-etik 46,5-era pasako garela. Eta horrek markatzen digu evoluzio bilakaera demografiko bat. Zenbakietan, horrek ze ondorio dauzkan adibidez menpekotasun perfila duten pertsonengan, jauzia ere da izugarria. Aurten, 29.000 pertsona dauzkago Gipuzkoan menpekotasuna dutenak, eta 2031an izango ditugu 10.000 gehiago. 39.000. Pentsatuko duzuen bezala, menpekotasuna zahartze arlo horretan eta Foru Aldundiak eskuduntza daukedalik, pentsa dezakezue guretzako instituzionalki hori zer dan, transformazio hori. Baina ez guretzako bakarrik, gizarte osoarentzako ze aldaketa demografiko izugarria dan. Eragina handia dauka gure gizartean, baina sortzen digu baita ere eginkizun bat eta aukera bat. Eta Adin Berrik justu heldu nahi dio aukera horri. El objetivo fundamental de Adin Berri es el de maximizar el potencial de innovación que tiene Gipuzkoa al servicio del envejecimiento activo y saludable. Esa sería la misión fundamental que tiene Adin Berri. Eta horretarako, garbi dago, behar dugu herritarren bizi kalitatean sakondu, bat. Gero, sistema soziosanitarioa baita ere indartu osasun hori eta izaera aktibo hori baita ere impulsatzeko eta indartzeko. Eta elementu bat guretzako oso berritzailea dena, guk nahi dugu Adin Berri estrategian industria inkorporatu. Dakizuen bezala Gipuzkoa da lurralde industrial bat, bere almena dauzka, eta helburu horietarako gure industria inkorporatzea guretzako funtsezkoa da. Beraz, ari gera gizarte zerbitzuen, ongizatearen inguruan, persona adinekoen zaintzaren inguruan, baina ari bera baita ere ekonomiaz. Zeintzu dira, atzean ikusiko dituzue, zeintzu dira Adin Berri estrategiak dauzkan osagai nagusiak. Alde batetik edukiko dugu, daukagu martxan proiektua Pasaian, eta hori izango da zahartze aktiborako zentru bat. Ikuste duzu hor, zeintzu daren Pasaiako zentrua, horri lotua polo bat ikerketa aplikaturako, gero agenda estrategiko bat jarriko dugu martxan badita ere, berrikuntza arloan, fundazio bat hori dauna aurrera ateratzeko, ekosistema soziosanitario bat indartu eta impulsatu, eta baita ere deialdi batzu Foru Aldundien ikuspegitik. Hori da Adin Berrien estruktura nagusia. Baina nunbaitetik hasteko ni hasiko nitzateke fundazioarekin. Fundazioa martxan jartzen dugu guzti hori aurrera ateratzeko. Esan behar daukagun lehenengo gauza da, fundazioa dela publikoa.
Fundazio publikoa daukagu, eta fundazio horretan izaera publikoak bermatzen duena da, enpresa guztiek, eragile guztiek, eurena konsideratzea adin berri. Martxan jartzen dugun zentruan, martxan jartzen ditugun ekimen guztietan, jendeak konsideratzea bere espazioa dela. Ez dela enpresa edo eragile partikular baten espazioa, baizik denena dela. Horregatik da horren importantea, fundazioak izaera publikoa edukitzea. Gero dauka talde bat xumea, asko jota 5 persona edukiko lituzke, hemen daukagu Raquel San Sebastian burua, baina berekin asko jota 4 persona izango ditu, horri tope bezala jarri dugu. Uste dugulako importantea dela legami lana egitea, pixka dinamizazio lan bat egitea ekosistema oso batena. Beraz, ekosistema bera da importantea. Hablamos, por tanto, de un equipo de trabajo, hablamos de una constitución, de una fundación pública, hablamos de una gobernanza colaborativa con el conjunto del sector del territorio y del conjunto del país, y también a nivel internacional. Y también hablamos de una marca de etorkizunarekin, que sería la activación de la experimentación activa. Cuando hablamos de una gobernanza colaborativa, lo que pretendemos es que se establezcan experiencias piloto precisamente para ahondar en las estrategias que nos marcamos. Y evidentemente eso también se activará en la estrategia Adin Berri. Adin Berri estrategiak eta fundazioak edukiko ditu bi ikuspegi. Lehen esaten nuen, ikuspegi soziala eta baita ikuspegi ekonomikoa. Ekonomiko horretan, oinarrian egongo da berrikuntza unitate bat. Eta ikuspegi sozialetik egongo da egoitza bat, baina gero baita ere etxeko arreta bat. Eta horrek inplikatzen duena da, egoitza horretan ez da bukatuko Adin Berri. Baizik nahi genukela, Bailara osoan, Pasaia alde osoan, Adin Berri izatera, gizarte politiken liderazgoa eramaten duen elementu importante bat. Cuando hablamos de las oportunidades desde la perspectiva económica que se nos abren, hay un dato que a mí me parece muy relevante. Es un dato que ofrece la Comisión Europea, que habla de que en Europa la Silver Economy, la economía ligada al ámbito del envejecimiento, ya representa el 29% del PIB de la economía de Europa. Eso significa que extrapolado ese dato a Guipúzcoa, si el 29% del PIB de la economía guipuzcoana es de la Silver Economy, estamos hablando de 100.000 puestos de trabajo ya en Guipúzcoa ligados a la Silver Economy. En todos estos ámbitos, como veis, se generan oportunidades sociales y económicas. Hablamos, por lo tanto, de un hogar para la longevidad. Por ejemplo, tenemos que adaptar los hogares a ese deseo que tiene la mayoría, el 80% de las personas mayores, de seguir residiendo en su propio domicilio, a pesar de que pueda tener algún grado de dependencia, ¿no? Pero ese principio es muy importante porque tenemos que adaptar las casas si queremos cumplir ese deseo. Eso va a generar una oportunidad social y económica. Seguimos. Necesitamos también un entorno para la longevidad. Tenemos que adecuar las ciudades y también la comunidad precisamente para aportar una nueva dimensión, un nuevo impulso a la iniciativa. Y en este caso hay un ejemplo, la iniciativa Lagunkoia o Donostia Lagunkoia en San Sebastián, que representa también cómo impulsamos un entorno para la longevidad. Hablamos también del ámbito del cuidado y la atención, una atención integral a las personas mayores. Hablamos también de un envejecimiento de valor, el trabajo voluntario, la vida activa. Es imprescindible que las personas que se jubilan de un puesto de trabajo no se jubilen, y de hecho no se jubilan de la vida, y realizan su aportación también a la sociedad, al igual que el resto de colectivos y de estratos de la sociedad. Hablamos también de un envejecimiento activo, ligado al turismo, al deporte, a la formación. Todo ello se activa y genera nuevas oportunidades. Y también hablamos, evidentemente, de un envejecimiento saludable, el ámbito de la alimentación, el ámbito de la prevención. Hay un montón de dinámicas y de iniciativas que se pueden activar. Horiek dira beraz, ikusten duzuen bezala, sortzen diren aukera guztiak. Eta guk nahi dugu, arlo horretan, estrategia guztan, pausoak eman, nola nahi ere, Adin Berrik bere lehenengo urratsak egingo ditu
hogar para la longevidad eta cuidado y atención aspektoetan. Hoiek biak lehenesten dira, eta gero beste guztiak ondoren, baina hoiek biekin hasiko gara lanean adinberriren eskutik. Nik beste elementu bat da azpimarratzearren, labur joango naiz, da lehenago aipatzen nuena, ez? Hor gu jartzen dugu agenda bat martxan, agenda estrategikoa berrikuntzaren ikuspegitik. Eta gure helburu nagusia izango litzateke arlo guzti horretan Gipuzkoa espezializatzea. Beraz, lehenago aipatzen genituen arlo guzti horietan hasi barro daukagu espezializatzen. Hau ezin da izan denentzako kafe bat, kafe para todos bat. Egin barro daukagu espezializatu eta lan egin onak geran arlo horretan. Eta horrekin heltzen diogu Jaurlaritzak, Europako batzordeak martxan jarri zuen RIS-3 estrategia bat, estrategia lehiakor eta industria estrategia bat, eta ikusten duzuen bezala, Eusko Jaurlaritzak jartzen ditu espezializazio horretan, espezializazio inteligenterako estrategia bada, irikitzen ditu hiru espazio nagusi. Bata da fabrikazio aurreratua, beste da energia, eta hirugarrengoa da giza osasuna. Eta guk esaten duguna da, estrategia industrial horretan adinberrik helduko diola espazio horri. Giza pertsonen osasunaren ingurukoa. Biozientzia, bioteknologiak, zahartzo prozesuak, arlo guzti horrek hartzen du gure espezializazio inteligentean herri bezala, erkidego autonomo bezala, espazio oso importante bat. Eta gun nahi dugu adinberri estrategiak horri heltzea. Gero jarriko ditugu beste zentro batzuk eta beste estrategia batzuk gainentzeko espazioetan. Baina ikuste duzuen bezala, ikuspegi industrialetik eta ekonomikotik adinberrik funtsezko funtzioa dauka gure estrategia industrialen baita ere. Beraz, izango da espezializazio inteligente bat zahartze aktiboaren inguruan. Eta horretarako da estrategia, eta horretarako da berrikuntza agenda martxan jartzen duguna. Eta gero, beste elementua guretzako funtsezkoa dana da Foru Aldundi bezala egiten dugun lana, eta ekartzen ditugun diru laguntzak eta programak hori dana aurrera ateratzeko. Nik azpimarratuko nuke jarri dugula milioi bat aurtengo deialdian, deialdi zabal bat egin dugula, horren dauden eragileek eta euren proposamenak egiteko. Proposamen horietan eskatu duguna da elkarlaneko proposamenak izatea, eta aurkeztu dizkigute 54. Eta milioi hori eramango dute 15 onenek, edo gutxinez puntu gehien jaso dituztenek. Ikuste duzen bezala, aurreko astean aurkeztu genituen, eta adinberriko kongresu honetan denek ezagutuko ditugu. 15 proiektuak ezagutuko ditugu. Labur bada ere, baina denak ezagutzeko aukera edukiko duzu. Hor ikusten da, ze gizarte dinamikoa daukagun Gipuzkoan. Ze potentzia daukagun berrikuntzarako, proposamen berrietarako. Eta gure funtzioa erakunde publiko bezala da guzti hori albideratzea, erraztea eta bultzatzea. Hablamos también de un ecosistema. Adinberri quiere impulsar, pretende impulsar y estructurar todo un ecosistema. Y ese ecosistema tiene una serie de elementos que aparecerán ahora en el cuadro que son realmente impactantes, ¿no? El hecho de que tenemos toda una estructura, toda una serie de sectores que lo que hacen es constituir la oportunidad real de Adinberri. Nosotros pensamos que desde la administración pública tenemos que colaborar con todo un ecosistema en el ámbito sociosanitario desde la perspectiva del envejecimiento. Y, como decía, lo que nosotros pretendemos realmente es dinamizar y estructurar toda esa estructura, todo ese ecosistema. Como veis, tenemos la perspectiva del espacio del sistema sociosanitario, el ámbito de la industria, de las empresas de Guipúzcoa, tenemos el ámbito de las administraciones públicas, el ámbito de la educación y la formación, el de los agentes de I+D+I y el del tercer sector, especialmente potente en el territorio de Guipúzcoa. Nik uste dut, irudia hau dela, erabat espektakularra. Eta hor ikusten da, benetan guk daukagun gaitasuna lurralde bezala, ze eragile pila daukagun, asko eta asko hemen zaudete ordezkatuak, eta ze aukera daukagun estrategia guzti hori martxan jartzeko, biztanda profesionalekin, zaintzaileekin, egoilarrekin edo erabiltzaileekin, menpeko personekin, menpekotasun arriskuan daudenekin, eta baita ere aktibo diren pertsonekin. Guzti horiekin eta erakunde guzti horiekin daukagu izugarrizko aukera gure lurraldean. Ekosistema hau
aktibatuko bagendu eta agenda berdinean jarriko bagendu lanean, elkarlanean, aukerak izugarriak zabatzen zaizkigu lurralde bezala. Eta horregatik nion, gure misioa dela Gipuzkoa izatea nazioarte mailan referentzia bat zahartze aktiboaren inguruan. Eta hemen dago aukera, hor daukagu estruktura. Eta azken, hemen agertzen da zein den helburua, lehena aipatzen duen, estrukturatzea, egituratzea eta dinamizatzea ekosistema guzti hori. Azkeneko elementutako bat, guretzako funtsezkoa da Adinberri estrategian, da Pasaiako zentrua. Guk martxan jartzen dugunean Pasaiako zentrua, biztan da izango da adineko personentzako egoitza bat, baina hori baina askoz ere gehiago izatea nahi dugu. Zentru horrek nahi duen eta helburua daukana da pertsonak ardatz edukitzea, ardatz bezala edukitzea, pertsonak izatea helburu nagusia eta iniziatibaren oinarri nagusia, eta gero baita ere pertsonek edukitzea sensazioa etxean daudela, euren etxean daudela. Eta horrek ekarriko duguna da, egoitzen ikuspegitik izugarrizko eraldaketa. Eta horretarako berrikuntza ezinbestekoa da. Orduan, hasiko gara hori esperimentatzen zentru horretan Pasaian, eta esperimentazio hori nahiagoneko edatu gero sistema osora. Beraz, ikuste duzuen bezala, esperimentazio aktiboaren helburu nagusia hori da. Martxan jarri estrategia bat, esperientzi piloto baten eskutik, eta gero ondo ateratzen baldin bada, hori edatu sistema osora. Eta hori da guk hartzen dugun konpromisoa Foru Aldundi bezala, eta hori da luzatzen diogun baita ere erronka sektore osoari, hirugarren sektore osoari. Gero, balimagoaz planora bertara, hau da Trintxerpeko gunea da. Hemen ikuste duzuen errepide hau Euskadi etorbidea da, Trintxerpekoa, eta hortik ezkerretara dana zona portuarioa. Espazio honek daukan, berezitasuna da, zona industrial da portuarioa dela. Eta beraz hori bizi berritzeko ahalegin egin behar dugula. Eta egingo dugu. Eta beraz, Adinberrik ere badauka bere funtzio hori espazioan. Izango litzateke regenerazioko tresna bat Pasaian. Une honetan, pabiloi zaharrak eta eskombroa dauden lekuan, sortuko litzateke plaza berri bat, hemen autoak ikuste dituzten lekuan plaza bat dijoa, eta sortuko litzateke, hor dauden persona guztientzako izugarrizko espazio ederra, eta gainera, hiriaren erdi-erdian. Guk ez ditugu eraman nahi adineko personak, hiritik kanpora. Uste dugu erdi-erdian egon behar dutela. Gainentzeko belaunaldiekin, elkarlanean eta kontaktuan, ez? Orduan, ikuste duzuen bezala, garbi-garbi, 120 plazako egoitza bat izango da, eukiko ditu baita ere 25 apartamentu tutelatu, espazioa izango da 4.774 metro karratukoa, eguneko zentrua izango du, eta oso importantea eukiko du berrikuntzarako zentru bat, 500 metro karratutan. Beraz, hori da pixka bat, espazioen ikuspeditik eta kokalekon ikuspeditik Adinberri zentruaren oinarri nagusia. Ni bukatzera nijoa sarrera honekin, eta bukaeran quisiera finalizar agradeciendo la participación en la preparación de Adinberri a una serie de personas que han estado trabajando, una serie de personas expertas que nos han ayudado, nos han asesorado a la hora de poner en marcha el Congreso. Y las voy a citar una por una. El primero es Jesús Valero, de Tecnalia, Joseba Zalaikain, de SIS, Maite Sancho, de Matía, Esteban de Manuel, de Cronigune, Itziar Vergara, de Osakidetza, Jon Irazusta, de la Universidad Pública, de Euskal Herriko Universidadea, Ricardo Lamadrid, del Gobierno, María José Barrila, también del Gobierno Vasco, María Pascual, de Basque Health Cluster, Alejandro Martínez, de la Fundación Eroski, Almudena Esteberena, Donostiako Udalekoa, eta Koldo Aulestia Afagikoa. Guztioi, eskerrik asko, egin diozuen ekarpenarengatik. Eta bukatzeko, guk nahi genuke kongresu honek ekarpena egitea Adinberri estrategiari. Eta batipat nahi genukeena da parte hartze duzun guztiok bisualizatzea ze aukera daukagun gure lurraldean. Kanpotik dauden ekarpenak, nazioarteko esperientziak eta analisiak barneratu, ikasi, baina guretzako oain gauden fasean, Gipuzkoak bizi du ekimenerako fase bat, ekintzarako fase bat. Martxan jartzeko aukera daukagu eta egin behar dugu. Ikusi dugu demografia ikuspeditik ze egoera daukagun. Olatua handia daukagu martxan. Heldi ez dugun horri modu positiboan. Ez dezagun bildurrik izan gaitezen aktiboak,
proaktiboak, eta aukera izugarria daukagu baliatzeko estruktura osoa, Gipuzkoaren kapital sozial guztia, enpresa talentu guztia, daukagun hirugarren sektorea, eragile guztiak, administrazio publikoarekin elkarlanean, estrategia bateratu bat edukitzeko. Hori da gure proposamen xumea. Eta guk egiten dugun mugimentua adinberriarekin da eskua luzatzea Gipuzkoako hiritar guztiei, elkarrekin hel diezaiogun erronka horri. Besterik gabe, asko ikasi eta lan asko egin kongresu hortan. Mila esker.